Eta Martin Ugalde Kulturparkera etorri gea, berak ala nahi zuelako. Azkeneko egunetan berak eman zizkigun enkargu eta egitekoen artean, esan zigun, nihiltzen izenean familikuek antolatuko dute, antolatu behar dutena, baina hortik aurrera zerbait egiteko asmoa bazen dute, Martin Ugalde Kulturparkean izan dadila. Baina paraje hontan gaudenez, utzi dazue hiru aipatzen. Jakin, Egunkaria eta Elkar. 2021 gaude eta aurten beteko dira 100 urte Martin Ugalde jaio zenetik. Hain zuzen ere Martin Ugalderen jaiotzeko mendeurrena ospatzen ari gara eta, bueno, koinzidentziak nahi izan du ekitaldi hau egitea urteurrena horren baitan. Seguru nago bai Juan Marik eta bai Martinek gustora hartuko luketela edo gustora ikusiko luketela bi hauek bat egitea eta ekitaldi hau gaur hemen egitea. Soñan biego egin nahi dutegaz, ego bakarragaz ez zinezkoa, ego bakarragaz nekaturik nago. Ordutik ona eta gaur goizean bertan hire ibilbidea ikustekoa, hire ikasbidea ikasteko, eta batez ere hire ekintzak ezagutzeko aukera izan diegu. Ikus, ikas, ekin. Hire jakinduriaz jakindiago asko. Hire izanak, hire esanak, hire lanak, hire emanak. Zuri eskerrak ekimen askok badaukate non sustraitu, talasai zoaz zure begi bideak segida izango baitu. Ondoren gok zure lorratzak ezagututa jarraitu, pausu berriak ditun bide bat ezin delako amaitu. Zuk bizituta piztuak orain beste asko bizi gaitu. Beste asko bizi gaitu. Joan da urte bete, bai, 12 hilabete. Eta ze isla egiten digu ispiluak gaur? Zer irakatsi diguzu, Juan Mari? Zer ikasi dugu torre? Bilatzaile izaten, etengabeko bilaketa eta berregokitzen jarduten, berriro hasten, denok gaudela trantsizio betean. Sustraiak eta darrak etenigabe ureztatzen eta ongarritzen. Erradikaltasuna eta globaltasuna batzen, kontzientziari eusten, lotzeko edo hausteko, baina eusten, engaiatzen, taldean jarduten, jakin izaten eta izaten jakiten. Gaur berriz kupareko talaiara itzuli nauk eta iaz aiori gabeko despedidan, lau baizetara barraiatutoko itzen uberan, gura dizkidetasunak marrasten duen zeru mugari so geratzean, ire laguna handia den Jose Azurmendik idatzitako poema hau amildu zait itxasaldera. Negar egin nuen, malkozko negarra, ez olarkizkoa. Pena baten garra, etxi ez nuena, ta errebelatzearen madarik amena. Senti nuenean ezinaren ezina, bakarda de bakarta nire gorako grina, leher zitzaidanean, ezin ezinean negar egin nuen, Txingizko negarra. Ta antxia errenaren erreoparia, konsagratu nion, zer dakit nik,
zein. Munduari begiratzeko modua laguntzarekin kantatzeko modua. Ipotxa bat zinela zenion, baina erraldoi baten gainean zioan ipotxa. Zu guretzat, beti izan zara eta izango zara, erraldoiaren lana egin, eta guztia Euskararen herriari eskaini zion ipotxa. Utsunea sakona izan erren aurrera goaz, eta bidelagun asko izan ditugu. Senide, lagun, lankide, herritar, eta bar luze bat, guztioi mila esker bihotz bihotzez. Mila esker jaso ditugun animo mezuen gatik, mila esker entzun eta irakurri ditugun maitasun hitzen gatik. Mila esker urte hau goxoago gehitagatik. Amaitzeko, mila esker aitari omenaldi hau eskaini diozuen guztioi. Pozik gaude aita horrela oroitzean. Seguru gaude, bakoitzak aitaren zati txiki bat eramango dola bihotzean. Kultur eragile eta euskaltzalea batzuk, lagun mina besteek. Eta guk berriz, beti maite, izan dugun aita eta senarra. Zintasun nire bizitzan ezin bestekoa atzo zufa.